Hauxe, gorria. Hau polita da, Nuax Odeiarena. Hasieran pixka tristea da, baina polita da. Kontu eta kantu izenak berak dioen bezalaxe, kontuak eta kantuak biltzen dituen ikuskizun bat da, ipuinak eta kantu edo bertsoak tartekatzen dituena, aurrendako egina, eta dena historia baten inguruan edo joaten da, ez? Nik ipuin batzuk kontatzen ditut, beti ere historia baten barnean. Nuax Odeia. Nuax jaio zenean, sortu zenean, txikia zen. Baina ez pentsa gu bezain txikia, Odeiak zeruan ikusten ditugu eta badirudi txikiak direla, baina oso handia dira. Orduan, odei txikia zen, baina gurekin konparatuz handia. Eta ipuin bakoitzarekin kanturen bat, koplaren bat, bertsoren bat ere tartekatzen dut, ez? Azken finean, irakurzaletasuna bulkatzeko asmoz, historioan ere agertzen dira halako keinu batzuk, ez? Eta ongi pasatuz, bertso batzuk kantatuz eta ipuin batzuk kontatuz tarte goxo bat pasatzeko egitasmoa da. Txikia zenean, hortzen egoten zen jolasten, bere aitarekin, amarekin, lehengusuekin, lagunekin, odei pila batekin. Odei mota hauniz daude. Haundiak, txikiak, lodiak, argalak, zabalak, estuak, hiruki formakoak, lauki zuzenak, denetarik. Nuax nahiko txikia zen, baina konten bizi zen. Jolastu eta jolastu bertzerik ez zuen egiten, eta gustora bizi zen. Eta jan? Jan ere jartzen zuen, noski.